Hirugarren kontrol plenoa jarraian gai honi heldu behar diogula, Arriola sailburua. Kontua da, ez zaudela azalpenak ematen, ez zaudela datuak ematen, eta herritarrek gardentasuna merezi dutela. Besteak beste, haien zergekin ordaintzen ari delako Donostialdeko metro pasante hau. Asko tardatu duzue arazoen berri ematen. Ez dugu sinisten, ekainaren 5etik, non Kontxako zuloa agertu zen, irailaren 25 bitarteko tarte laburrean, non ETSek iragarri zuen obra kontratuaren desegitea, ez dela iristen 3 hilabetera, 170ko gainkostu bat pilatzea obra honetan. Suposatuko duena, ia 50 milioi euro gehiago. Aspaldi zeneukaten gainkostuaren berri, eta nahita eskutatu duzue. Horren froga argi bat dago. Irailaren 25ko iragarpenetik oraindik 10 egun ere igarota ez zeudenean, urriaren 6an beste iragarpen handi bat egin zenuten. Hemen txiki agertzen da. La boca del metro no estará dentro del edificio, sino junto a reparadoras. Alegia, Kontxako geltokirako sarrera bat lekuz aldatu behar zela, arazo teknikoengatik. Pentsatu behar dugu 10 egunetan arazo teknikoak zein haientzako soluzioa topatu zela? Gainera ez soluzio teknikoa bakarrik, baita ere hiri mailan nola txertatu behar zen, geltoki berria. Argi dago ezetz. Eta argi dago beranduegi eman duzuela gertatutakoaren berri. Akaso, uztailaren 12ko hauteskundeak igaro arte itxaron duzue, agian gainkostua handiago ere izan daitekela horrexegatik salatu daiteke, hainbeste itxaroteagatik. Eta oraindik ez dituzue azaldu zeintzuk diren arazo tekniko horiek. Ez San Bartolomekoak, ez da Kontxakoak ere. Ez zaigu nahikoa azalpen iruditzen esatea ura eta area topatu dezuela. Nahiko ohikoa dena, edo jet grouting izeneko teknika bat erabiltzen ari zaretela, oso ohikoa dena. Arkaitz biguina konpaktatzeko. Bereziki ez duzue azaldu zergatik ez ziren aurre ikusi arazo horiek. Zergatik ez zuen aurre ikusi proiektu teknikoak 2 puntu horietan ura eta area egongo zela. Gain jartzen bada, metroaren pasantea Donostiako edozein plano zaharraren gainean, hemen egin dugun bezala, argi ikusten da, Kontxan zein Eason, horiek padurak zirela 19. mendeko zabalguna ereki baino lehen. Tunel bat itsasoaren ondoan eta geruza freatikoaren azpitik eginda, espero ziteken ura agertzea. Zentzu horretan, egiaztatu alduzue 2016ko proiektu konstruktiboa ondo egin ote zen? Guk denbora sartu dugu proiektua aztertzen, eta aurrekoan esan genizun. Ez dira 105 zundaketa geotekniko egin proiektu hau egiteko. Zuk legebiltzarrean zein hedabideetan esan bezala. 105 zundaketak ekarri ditugu, ze aurrekoan jarri zenuen harridura aurpegia. Hemen daude, geoteknia eranzkineko 81 eta 82 orrialdeetan. Ekarri dizkizut, hain zuzen ere, esan dizudanagatik, aurreko egunean sinetsi ezina aurpegia jarri zenuelako. Aurreko kontrol plenotik ja ez duzu errepikatu 105ko zifra, hori egia da. Ze 105 horietatik 57 ez daukate loturarik metroarekin. Ez dut errepikatuko nungoak diren. Loturaren bat daukatenak dira 58. 105etik 58. Eta 58 horietatik zundaketa, alegia errotazio mekanikoko zundaketak zeinetan lekukoa berreskuratzen den, teknika fidagarriena dena, bakarrik daude 34. Eta uste dut hori zifra hori da zu orain ematen ari zarena. 8 2010ko azterketa informatibokoak eta beste 26ak 2012ko proiektu konstruktibokoak. EAJak bertan bera utzi zuen proiektukoak. Eta esan behar da, 2010ko proiektu horrek ez eukala oraintxe bertan eraikitzen ari zareten proiektuaren ibilbide berdina. Oso ezberdina ezen, baina, karo, justo arazoak agertu diren 200 metrotan, San Bartolometik Kontxara bitartean, gain jartzen baditugu 2 proiektuak, hemen egin dugun bezala, hemen daukazu berdez eraikitzen ari zaretena eta gorriz proiektatu zena 2010ean, ikusten da, ezberdintasunak justo handienak hortxe daudela. Zer gertatzen ari da? Klaro, aprobetxatu direla, zundaketa batzuk berdez dagoen proiektua egiteko, gorriz dagoen proiektua egiteko. Egin zirenak, zundaketa batzuk aprobetxatzen ari dira, egin zirenak berdez dagoen proiektua
egiteko, eta orain aprobetxatzen ari dira gorriz egiten ari garen proiektua egiteko. Hombre, kointzidentzia batzuk badaude, eta aprobetxatu daitezke zundaketa batzuk, baina guztiak, ez, argi eta garbi. Hemen azaltzen saiatzen ari gara, ondo aztertu behar dela, bai proiektuan, bai obretan egindako guztia. Harrigarria da baita ere, azken kontrol plenoan salatu genuena. Bakarrik egin zirela 7 zundaketa geotekniko berri 2016ko proiektu konstruktiboan. Eneko Goiak esan du gezurra dela. Hemen ekarri ditut. 7 zundaketak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Proiektu konstruktiboan datoz ere bai. Eta esan bezala, gelditzen dira danak tuneletik gorago. Hori oso argi ikusten da adibidez ebaketa honetan. S3 zundaketa berria egin zena 2016ko proiektua egiteko, jisten da onaino, gorriz ikusten da, eta tunela doa hemen behean. 12 metro berago. Beraz, gutxi egin ziren eta ez dute informazio nahikoa ematen. Proiektua esleitu zen 28ko bajadarekin, eta obrak esleitu dira 26ko bajadarekin. Akaso, baja hoien ondorioz da gertatutakoaren gutxienez zati bat. Eta hor ardurak egon daitezke teknikoak eta politikoak. Ez da onargarria sailburua saltzen ari den bersioa, alegia sorte txarra gondela, alakoak gertatzen direla, denon artean ordaintzen dugu eta punto. Zeren orain zatozte obra kontratua desegitera. Egin alduzu ella? Ez dakigu. Susmoa daukagu enteratuko garela, dena lotuta eta ondo lotuta dagoenean. Hemen esan zenuen, txosten teknikoak egin dituzuela azaltzeko arazoak zeintzuk izan diren. Eskatu ditugu ja. Baina ez legoke soberan, zuen kabuz ere argitaratuko bazen dituzte txosten horiek erabiliko omen direnak orain oinarri gisa obra kontratua desegiteko. Edo ez da behar txosten teknikorik, Arriola sailburua. Zertarako ibili txostenak egiten, zoritxarra izan bada erruduna, ezta? Adostasun batera iritsi zarete dagoeneko Sazir, Kabosa, Kanpezo, Mariezkurrena eta Zubieder enpresekin jakin nahi dugu. Azken kontrol plenoan esan zenuen legeko, sektore publikoko kontratu legeko 107. Artikularen arabera ezin dela beste modifikatu bat egin. Eta ja 3. litzatekela ados, ez gara horretan sartzen. Esan nahi dute, kontratua bertan bera utzi behar da eta punto. Baina asko kezkatzen gaituzte obra kontratua desegiteko baldintzek. Zerbait negoziatu alda ja? Zerbait paktatu alda? Indemnizazioak egongo aldira gainera? Edo adostasun batera iritsi alzarete, hau bertan bera usten dugu eta hemen ez da ezer gertatu? Gogoratu behar dugu hemen, hitz egiten ari garela, ia 75 milioi euroko kontratu batetaz bezabarne. Eta sailburuak ja esan duela gainkostua 70%koa izan daitekela, alegia, beste 55 milioi eurori buruz hitz egiten ari gara. Garantia 5%koa zena, bezabarne 3,25 milioi eurokoa izango alda, ezta? Garantiarekin geratuko alda ETS? Edo hori ere galtzea paktatu duzue? Galdera formulatuko dut berriz, ze asmo zehatzak dauzka sailburuak obra kontratuaren erresoluzioari dagokionez?